Getarian, artelatz baso eta artelatz eremu ederrak daude. Zarauzkoekin batera, Kantauriar isurialdean dauden eder eta handienetarikoak. Klima mediterraneoko espeziea da artelatza, baina bitxia bada ere, oso ondo egokitu zen aspaldi inguru hauetara. Artelatz eremu hori Europak babestuta dago. EAEko Natura 2000 sareko Garate Santa Barbara izeneko espazioa da. Eta Europar Batasunaren intereseko habitatak eta espeziak dituelako dago babestuta. Artelatz guztiak ordea, jabe pribatuen eremuetan daude. Eta egitasmoarekin aurrera egiteko, ezinbestekoa izan zen lurjabeak ekimenarekin ados egotea. Hori izan zen proiektuaren bultzatzaileek egin zuten lehenbiziko lana. Lurjabeekin elkartu, zer asmo zuten eta zer aukera zegoen azaldu, eta haien oniritzia jaso. 3 lurjabe bat etorri ziren egitasmoarekin, Azkue hotela eta Kajuategi eta Altuza baserriak. 3 lurjabeen lurreremu horiek 8 hektarea pasako hedadura hartzen dute. Egitasmoaren bultzatzaileek epe luzerako proiektu gisa irudikatzen dute 2022. Urtean hasitako esperientzia. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren dirulaguntza horiek 2 urterako izaten dira. Hala, aurten ere, 2024. Eta 2025. Urteetarako dirulaguntza lehiaketara aurkezteko asmoa dute. Hasitako lanak beste lurreremu batzuetan jarraitu ahal izateko. 2022. Urtean, 52.000 euroko dirulaguntza jaso zuen Getariako udalak, herriko 3 lagunek egindako proposamen bati esker. 2 urterako dirulaguntza izan zen, beti ere, aipatutako artelatz eremua leheneratzen laguntzeko. Balio ekologiko handia du. Gune batzuk oso ondo kontserbatuta daude. Batez ere, toki malkarretan eta aldenduetan daudenak. Beste batzuk aldiz egoera larrian daude. Kasu gehienetan, beste espezie batzuek haien toki hartu dutelako. Hala nola, kanpoko espezie inbaditzaileek, akaziak tarteko, edota landatutako eksotikoek, pinuak eta iparraritzak esaterako. Horrez gain, mozketek eta suak kaltetu izan ditu artelatzak, baita bakanduta egoteak ere. Edonola, hainbat ale eder ikus daitezke abeltzaintzarako baliatzen diren belardietan sakabanatuta. Garate gaina eta Santa Barbara arteko muinoen hegoaldeko isurialdean daude Garate Santa Barbara KBE-aren mugak. Egitasmo hau baina, Getariako eremura mugatu da. Hain zuzen, Berdez, Horiz eta Laranjaz adierazitako eremuetan egin dira lan nagusiak. Hauetxek dira, orain artean, eremu horretan egindako lan nagusiak. Artelatz basoa eta artelatz multzoak zabaltzeko eta hobetzeko, 700 artelatz ale inguru eta hainbat gurbitz, gorosti, aritz eta amets landatu. Aspaldi galdutako 2 herribide leheneratu. Altuza baserritik Kajuategi baserrira eta Kajuategi baserritik Garate gainera doazenak. 2 ibilbide horiek seinaleztatu. Basoko espezie esanguratsuenak ezagutzeko kartelak jarri, baita 2 interpretazio panel ere. Bi urmael sortu, uretako landare eta animalien bizileku bilakatzeko. Mehatxupean dauden 2 iratze espezie birsartu. Izan ere, Telipteris palustris eta Woodwardia radicans eremu horretan ageri ezarren, Getariako udalerri mugen baitan bizi diren 2 garomota dira. Bide bazterretako eskaiak leheneratu, eta basoko animalien bizibaldintzak errazteko gordelekuak sortu.